1987an istorioa gertatu zen. Gizon bat bikote batekin bidai bat egin zuen. Bidaian galdu ziren eta gizon horrek herri txiki bat aurkitu zuen. Herri horretan etxeak puskatutak zeuden. Eta bera ura bar zuen, baina ez zuen ikusi ezer. Azkenean iturri bat aurkitu zuen, baina ez zeukan ura. Artzain bat pasa zen eta gizona ikusterakoan berarengana joan zen eta gertatutakoak kontatu zion. Artzaina bere etxera eraman zion eta etxe ondoan zuhaitzezko zeuden. Gizona galdetu zion, zergatik daude zuhaitz asko? Eta artzaina berak landatzen zituela kontatu zion. Azkenean bere etxean zeudela istorio bat kontatu zion. Bera, Bigarren Gerra mundua sufritu zuen. Eta beraren zuhaitzak batzuk puskatu ziren eta beste batzuk ez zioten pasa ezer. Baina, orain, 20.000 zuhaitz ditu bakar. Eta bera esfortzu handia egin zuen. Azkenean, gizona bere etxera bueltatzera erabaki zuen. Eta bere etxera iristerakoan pentsatzen jarri zen. Nik artzain hau bizita bat egingo diot urte bakoitzean. Eta pentsatzen bukatu zuenean, bere ohera joan zen lo egitera.